Kermanen lagun berria. Egon, etorri azkar. Zatoz ona, zatoz azkar. Bueno, ba egon geldik, zaude hor. Txiki, zaude hor. Ai. Mikel Pablo, hartu duzu telefonoa. Hartu telefonoa orantxe bertan. Garaia zan, Mikel Pablo, entzuidazu ondo. Ez naiz zure txakurrarekin moldatzen. Zuk badakizu niri txakurrek beldurra ematen didatela, Eta ez da erreza, ze pentsua eman diot, baina ez du jan nahi. Eta itxaron apur batean eta entzun zazu azkena. Nire ohean sartu da. Etortzen zara oraintxe bertan txakurraren bila. Ez moztu, Aizu, ez Zoaz pikutara! Barkatu, Andre, ezen zuretzako, Mikel Pablorekin. Kerman gaur, bere lagun Mikel Pabloren txakurrari aginduak ematen aritu da Mungiako kaleetan. Horretarako, behin eta berriro, aginterako moduak erabili ditu. Zatozona, egon geldik. Ez mugitu. Zoaz pikutara. Ez egin horrelakorik. Aizu, zuk txakurra duzu? Ez nik, baina nire alabateko. Agian lagundu aldi dazu, ze txakurra hau ez da nirea, Da, lagun batena da, Mikel Pablorena, eta txakurra zaindu esan dit. Eta noski, eta ni txakurrekin oso gaizki moldatzen naiz. Eta nik esan diot Mikel Pablori niri txakurra ez usteko, Baina niri zaila iruditzen zait, Ze beitu, Mikel Pablok esan dit pentsua emateko, Baina nik ematen diot pentsua eta ez du jan nahi, ez? Eta gero beste gauza bat, zuk noiz ateratzen duzu kalera txakurra? Ba, bueno, egunero ateratzen dut nik. Ezke Mikel Pablok esan dit egunean 3 aldiz ateratzeko. Baina nik ateratzen dut, eta nik uste dut nirekin aspertu egiten dela. Beitu, adibidez, esan dit Mikel Pablok pilotarekin jolasteko ere, pilota emateko. Baina beitu, nik ematen diot pilota txiki, jolastu pilotarekin, Jolastu txiki, pilota, ez du kasu egiten. Mikel Pablok ze agindu dion kontatu dio Kermanek kaleko Andreari. Mikel Pablok txakurrari pentsua emateko esan dio, txakurra egunean 3 aldiz kalera ateratzeko eta harekin jolasteko. Oso ondo txiki, oso ondo, hori bai. Hombre, zu berriro, Andre, zatoz, begira zer lortu dugu, begira. Txakurra tripetatik harin, bai. Eta orain zer egingo dut, orain, horrekin? Ez duzu ekarri boltsarik edo papela? Bueno, daukak zapia, bai. Bueno, hartu eta bota papelontzi papelontzi, Honekin hartu. Bai, baina eron berdozu beti boltsa bat eta hartu, eta gero bota papelontzira. Ez que niri Mikel Pablok esan dit, kontu zibili. Eta txakurraren zerak jasotzeko. Eta orain goaz paseoa egitera, ze Mikel Pablok esan dit txakurrarekin asko ibiltzeko. Bai. Zu asko paseatzen duzu txakurrarekin? Bueno, ni ez sarriten nire alaba etortzen da. Ezke ni euskara ikaslea naiz eta irakasleak esaten digu asko praktikatzeko, mintzatzeko. Zuk praktikatzen duzu? Bai, etxeko kas eta lagunekaz be, bai. Ze ondo, hemendik aurrera etortzen garenean txakurra! Txakurra! Nun sartu da txakur? Zatoz ona! Etorri da zatoz! Azenolako komeriak izan dituen Kermanek Mungiako kaleetan bere lagunaren txakurrarekin. Bueno, argi geratu da txakurrak jaramonik ere ez diola egin, baina hala eta guztiz ere Kermanek aginduak eman dizkio. Zatoz ona, egon geldi, ez mugitu edo ez egin horrelakorik. Gainera, Mikel Pablok bere lagunak ere aginduak eman dizkio Kermani. Txakurrari pentsua emateko, egunean 3 aldiz kalera ateratzeko eta txakurrarekin jolasteko agindu dio. Nik ere zuri beste agindu txiki bat emango dizut uzten badiazu, euskeraz mintzatzeko. Ados? Badakizu, honekin edo harekin, baina egin.